Hartu zuen ardura. Behin eta berriz galdetzen dugu. Non zaudete gizonok? Indarkeria matxista ez da emakumeon arazoa. Gizonak sortzen eta eliketzen duzuen egiturazko arazoa baizik. Zuen isiltasuna konplizitatea da. Interpelazio zuzena egiten dizuegu. Apurtu itun patriarkalak. Utzi gure bizitzak kontrolatzeari eta hasi zuen privilegioak eta indarkeria mekanismoak deseraikitzen. Erantzunkizuna zuen gain dago. Tatiana ha sido asesinada por su pareja con un arma blanca y el agresor también ha herido de gravedad a su madre. Este ataque no es un hecho aislado, es un feminicidio, la expresión más cruda de la violencia cis-heteropatriarcal que persiste en nuestras calles y hogares. Martxan jarraituko dugu denak aske izan arte. Gora borroka feminista! Gora!